arratsaldeko saio honetan gure lehenengo atala da euskara askatasunerako hizkuntza, periferia guztion hizkuntza, eta zelan izango da orduan, ez da? Euskara askatasunerako hizkuntza izan behar da beti. Eta hemen ondoan daukate Katalin Miner kazetaria, idazlea eta ekintzaile transfeminista da. Euskal feminismoaren aurpegi oso ezaguna, bai komunikabideetan, bai sare digitaletan. Eleberri bi idatzi ditu eta bi saiakera ere bai, biak ala biak, LGTBI+ kolektiboko bikideren memoria aldarrikatzeko. Bata, lagun mina trans baten suizidioaz. Eganek urrezko irukia eman zion lan horregatik. Eta junkitu nahiz esan dudanean. Katalin, eskerrik asko notartzeagatik, arratsaldeon nahi duzunean. Nahi markatuko dizkizu denbora. Bai, bale. Bueno, atxaldeon, saiatuko naiz energi pixka batekin aritzen ez, eta hotxak ez dian konpainia hondirik ingo, badakitelako bazkalosteko ordu hau kritikoa izaten dela, eta hoxe. Pena hondiz gaur egunean zer ezin izan dute hon, baina kontatu diate oso interesgarri jundala, laburpen txiki bat egin diate, eta espero dut pixkat nire karpentxo honekin ere bide horretan aletxo bat jartzea. Hotxaren ez daizu etarteka ez dultxo batzuk ingo ditut, baina, bueno. Gaurko ontarako deitu nindutenean, gogoan neukan edo eredu zegoen iazko UEU-ko beste ikastaro batean, Tolosan egin zana, hizkuntza hautuan eta generoaren arteko gurutzaketak arnasunetan izena zuenan, Idurrezki Isabelek orduko hartan, proposamen bat eskatu zidan, bazekilako lan kontuengatik, ez? Eiera kooperatiban lan egiten dut, eta bazekin herri txikietan, ez dakit, alduntze feministari eta LGTBI politikei lotutako hainbat lanketa egin genitula, eta gure solasaldi informaletan kontatzen nion, nola kezka bat, batzuetan hainbeste gora aipatzen ditugun entorno horiek, ez? Arnasuna ditzen diogun entorno horiek, eta ez dakit, bere biziko garrantzia dutena gure euskaraz bizi ahal izateko eta garatu ahal izateko, nola, neukan intuizio bat, hain zuzen LGTBI pertsonentzat edo beste genero desidentzia batzuentzat ez ziren hain arnasune. Hau modu informalean askotan komentatzen genuen zerbait izan, ez? Eta berak gantzian, tortzaitez eta garatu ezazu eta kontatu ezazu. Iaz, intuizio batetik abiatzen itzala esan nuen, eta etzerla ikerketa bat, aurten, suerte auki dugu LGTBI diagnostiko bat egiteko, orentxe aurreko astean aurkeztu genuna Azpeitin, eta iaz bukatzen un aurkezpen esaten, denon eskutan zegoela honi eustea, alegia galdera bat botatzen un, zenbat euskera planek hartzen zuten kontutan LGTBI komunitatea, eta zenbat LGTBI planek edo diagnostikok hartzen zuten kontutan euskara. Nik nola, bigarrenak egiten ditu, handa ez lehenengoak, urrengo honetan berariaz ikertu dugu euskara eta LGTBI komunitateen arteko harremana. Orduan, gaur erabiliko ditut bertako esan batzuk, eskerrak emango izkiet, ez dakit Azpeitiarri bada hemen, baina eskerrak eman nahizkiet berriro ere, sekulako diagnostiko aberatsa eta eskuzabaltasunez egindakoa izan da, eta justu gainera Azpeiti daukan izaera horri lotuta, beraiek eman dutelako pixka bat intuizioz garatzen ari ginen horren gorputza. Hortik tirako dut. Iaz hala ere, galera hori botatzen zianean Eskisabelek, niri lehenengo sortzen zitzaidan arazoa planteatzerako momentuan zen, arauaz asko hitz egiten dugu feminismotik eta transfeminismotik edo LGTBI politiketatik, baina euskararekin paradoja bat sortatzen zitzaidan. Alegia, horrek uste zuen bezala, ez? Hegemoniak ulertuko bagenitu bezala, hizkuntza hegemonikoa gure kasuan berdarak, ez? Berdintzait, frantsesa, gaztelania edo inglesa beste modu batean, eta LGTBI politiketatik zizetero arau hartzen dugu, ez? Eta orduan, horiek egongo ziren
goian, ez? Eta disidentziak izango lirateke euskara eta LGTB disidentziak edo bestelako genero disidentziak. Bai, horrek funtziona dezake marko orokor batean, baina gertatzen zitzaidana da, sexu genero sistema hauek arnasunetan irakurri behar genitunean, zisetero arauak funtzionatzen zula bere horretan, baina euskara bilakentzen zela arau. Eta ikustezue, izartxo bat daukala. Ze asko gozatzen zaitau, hemendik kanpora nuke esango. Baina, ulertzeko araua asterisko guztiekin edo kakotx guztien artean esaten dudala, baina badala gehiengo erabilera duen hizkuntza hori. Eta orduan, batean, paradoxa bat gertatzen zitzaigula, alegia normatiboena den hizkuntza hegemonikoena eta zapaltzaileena denak beste leku bat hartzen du, berriz ere, asterisko eta kakotx guzti horiekin, baina bai, batez ere, zisetero arau horretatik at zeuden gorputz horiekin gatazka bat gertatzen zela. Nik garai horretan esaten nuen, zein harreman dago euskaldun, euskaltzale, baina genero haustaile, disidente eta salbuespenen artean. Eta galdera horretatik abiatzen nuen, iazko planteamentua. Iaztik ona, esan bezala, ja, datu esanguratsuago ditutenez, saiatuko naiz pixka xehetzen zer pasatzen den harreman horietan. Ondo? Venga. Bale, arazo nagusia iaz lantzen genuna, sexilioa edo sexu erbesteraketa da, alegia zure, jaio, terri edo gertuko ez dakit, gizarte edo entornotik, ies egin behar izatea zer eta zure sexu identitate, desira edo praktikak modu askean garatu alizateko. Eta hor jartzen ditu hiru adibide, banituenak lehenagotik gordeta eta errepikatuko direnak oain ikusiko dugun ikerketan. Baina bat da, hiru sexilio mota edo hiru prozesu desberdintzen ditun. Bat, sexilioa esaten dugunean askotan irudikatzen dugu Bartzelonara, Madrilera, Londresera doan jendea. Baina, realitatea dana, gure Euskal Herri honetan, sexilio gehienak gertatzen direla hiriburuetara. Hau da, Gasteiza jutea, Bilbora etortzea, edo Donostira jutea, sexilio bat da herri askotan, ez? Inkluso ikusi izan dugu herri batzutan, ikastera jutea, Donostira, egunero jun eta etorri eginez autobusez, badala askatasunerako sexilio modu bat, eta hasten direla bizitza paralelo batzuk, edo, ez dakit ez, garapen paralelo batzuk ematen, hau da, ni herrian hau naiz, baina ni Bilbon hau naiz eta izan astelehenetik ostegunera edo ostiralera. Eta horra hasten dira, gero ikusiko dugun, ez dakit, disonantzi batzuk ez, gure identitatean garatzen ez. Orduan, babar kontatzen nun, asko ikusten zala, ikasketak aitzakiatzat hartu eta hiriburatzen den jendea, eta horri ikusten dala asko itzultzen ez diren horiek. Edo geratzen direnak ikasketak bukatuta, gero eta urrutiago ikusten dutelako herriko edo herria txiki geratzen zaien horiek, ez? Hori zaten da akusazio handien egiten digutena gure herrietatik, ez? Ikusi behar da txiki horrek zer daukan atzean, ez? Hau zen bat, bestea atzerrira jartzen detenean da Euskal Herritik kanporako sexilio hori dago, lehenengo horretan mantentzen da euskal kulturarekin harreman bat, baina hemen anekdota bat jartzen nun, behin Hendaiako pertsona batek idatzi zidan, emakume batek esanez bere alaba urteak zaramatzala kanpoan, Inglaterran, eta euskara ere galtzen hasia zela, eta berak moion aipatutako liburua bidali ziola, ez? Transrealitate bat euskaraz jasotzen zuen liburua zelako, eta bere alaba transa zelako, eta hori medio joan zalako Inglaterrara, eta etzalako itzuli, ez? Eta pertsona horrek niri idatzi zidan liburua irakurrita gero, ez? Eta esaten zidan, bera joan zanean, sinesgaitza egiten zitzaiola, euskaraz kapazak izatea alako realitate bati buruz hitz egiteko. Eta etzan pertsona oso heldu bat, bale? Esan nahi dut, ni baino helduxeagoa zen, baina nire kinta barruan sartu nezaken norbait, pixka bat helduagoa, ez? Zeukan jalako distantzia bat, pentsatzearena, euskeraz ezin zirela garatu egin bat gai, ez? Eta, bueno, sunkituta zegoela, eta izan zuela hor tentaldi bat berriz ere Euskal Herriari heldu edo itzultzeko gogorekin, ez? Eta gero daude itzulera narrazioak, ez? Ikusten ditugu, jende asko, akaso generazio helduagokoak nireak baino, jundirenak, bizitza garatu dutenak, eta zartzarora edo helduaroan itzultzen direnak herri ino superatuta eta oso argi eukita, berintzat Madrid, Barcelona, Sevilla, edo dena erakora, edo Londresera joan direla, berariaz garatu alizateko nor diren, eta kaso itzultzen direla 50, 60 edo gehiagorekin herrira
azken urte horiek pasatzera, ez? Eta itzulera hortan gertatzen diren gauzak oso interesgarria dira, ez? Min bat dagoelako, baina herri min bat badagolako, eta, hor tensio interesante batzu daude. Bale, hau zan iaz, intuizioz landutakoa. Aurten, sartuta ja pixka bat Azpeitiko kasuan, gauzak topatu ditugunak, ez? Zer ematen digu hizkuntza, gure hizkuntza euskara denean, edo euskarara gerturatu garenean, euskara hazi edo ezi pentsatu eta sentitu izan dugunean. Ematen digu komunitate, pertenentzia eta bar gehiegi luzatuko ez naizen horretan. Baina LGTBI pertsonon kasuan ere, nabaritzen dugu, konpentsazio lan bat ere ematen dela legia onarpen bat. Oso ondo ulertuko diazue, adibide burdo xamar batekin, baina oso ondo ulertzen dena. Marikoia da, baino euskalduna. Hau da, euskaldun jatorra, ulerbedi. Euskarak edo komunitate horretan egoteak kentzen dizu bestea, konpentsazio lan bat ematen da. Hau, erabil daiteke beste hainbat gauzekin, ez? Baina komunitatearentzat benekotasuna, bertakotasuna eta garrantzia ematen dion horrek kentzen dizu, hain gurea edo komunitatekoa ezten beste nolakotasun hori. Ulertu da, hau, kontzeptua, ez? Edo kontrara, zenbatetan egindan akusazio gisa, berdin esango dut, berriz ere burdoki botatzeko, marikoia eta beraz espainolez hitz egiten du, beste referentzia kultural batzu ditu, eta bar, eta bar. Hau da talka nagusia bizitzen dutenak, bai euskal komunitateko zizetero arauan eroso dauden horiek, eta baita LGTBI komunitatekoek beraien garapen, interes, kultural eta barrak gaztelaniaz bizi izan barrituztenek. Ikusiko dugu, eta izenburua orain memoria esango dut, baina aldebiko tentsio bat da, orain arte egon dena. Eta esango ladanik denbora guztin, eta zorionez aldatzen ari da. Baina aldebiko tentsio bat da. Eta aldebiko min, nesfidantza eta abar sortzen dituna, ez? Hau ez da justu Azpeitiko, horretan egindako ikerketa batekoa da, baina uste oso ondo resumitzen duela ondorengoa, ez? Dio, euskaldun petoa naiz, familia euskaldunekoa, eta beti euskaraz egin izan dut. Askotan gertatu zait, norbaitek homosexuala naizela jakin duenean, harrituta esan didala. Pues no lo pareces, hain euskaldun petoa izan da, gainera, pues no lo pareces hori gaztelaniaz izan didate beti. Badago zera bat, ez? Identifikazio talka bat, ez? Oraindik ere, ez? Hola bizitu izatearena. Vale. Bigarrena, eta hau, ja aktualidade handiagorekin usteet, hemen gaudela gehiago aurreko partean baino, zorionez esango nuke. Identitatea versus disoziazioa ditu diot. Ikusi deu, eta orain ikusiko duzu esan batzuekin, nola norberak bere burua euskalduntzat euki, euskaraz bizi, pentsatu, sentitu eta barri izan, eta LGTBI kolektibokoa izan, batzuetan banatu eta disoziatu egiten ditugun bi identitate bezala bizi izan ditugun. Eta hau errepikatzen da askota. Eta hau da, nik uste pixka bat, orain zubilana egitea tokatzen egun hori. Ez dut imitatuko Azpeitiarra, bale? Osa, irakurrikoet daude esanak bere hortan hartuta, baina nez hasiko azentua zehatzen, baina bueno. Esaten du honek. Pertsona bakoitzek identitate intersezionala dauke. Super, gaurkorako, perfecto karria. Guk gehanak iten gaituztenak, eta naiz eta egile izan euskera ez detela euki edukazio parte hau, edo militantzi parte hau euskalduna izatie, eta euskera nire ama hizkuntza izatie, nire identitatean oso parte importantea dira. Hau da, naiz eta banatu da sentitu biak dira oso importanteak niretzako, ez? Kasu honetan, pertsona homosexual bada, ez? Beste bat. Jendeak euskalduntasuna eta LGTBI plus borroka modu paraleloan neutralen, baina apartekoan ikusten du. Ja ez da nik hola ikusten dut, jendeak ere perzibitzen dut horrela ikusten dula. Edo Azpeitilen dena euskeraz, lagunekin euskeraz, familiakin euskeraz, baina ez dut kolektiboakin lotzen euskerie. Hau denak, esan gabe da, kolektibo barruko pertsonen esanak dirala, bale? Hizkuntzak eta LGTBI plus komunitateak ez dauke zerikusik. Biak diren ere parte, baina ez ditut korrelazionatzen, ez ditut lotzen. Hauste dizut, ia euskara hizkuntza bakartzat duten pertsonek esanak dirala, bale? Eta 2024an jasoak. Bestetik lehengoakin lotzeko, kontratasun horrekin lotzeko,
Esate du batek, badakit bi marikak herrikin moztu zutela, eta inkluso Euskal Herrikin haserre bakarren bat, hoitako bat, ez? Badago lako retxazo bat, ez? Hau asko errepikatu dan zerbait da, komunidade honek mine egin dit, baztertu egin hau, ez dakit, ez? Homofobia asko jaso dut, edo LGTBI fobia asko jaso dut, mania edo mina hartzen diot komunidadeari, eta beraz, komunidade horren nolakotasunei. Izan daiteke euskera, tradizioa, eta bar. Eta horrek ekarri dit, euskal kultura, hizkuntza eta barrekiko erretxazo bat, ez? Ez nahuelako zaindu, horren nolakotasun hartu diotelako, ez? Esaten bezala, hemen oso euskaldun egeran hontan, igual LGTBI plus mundua urrun geratzen dela pentsatzen dute. Eta horrek ez du errazten politizatzie LGTBI plus pertsona bezala. Beste aldetik ere. Komunidade horrek zein gertu edo urrut ikusten du LGTBI komunidade, euskal komunidade horrek. Badago, bi mundutasun hori, bi aldetatik ikusten dana. Ezin ulertu hori edo urruntasun hori, bi aldeek pertsibitzen dute, ez? Bale. Nola noa? 5 minutu, oso ondo, ja, reu. Nondi datorra guztia, nondik intuitu dezakegu, arrazoi askotatik ikus daiteke, baina badago bat oso klaro da hona, eta da, nondik jasotzen dugun, interesatzen zaigun kultura horren edukia. Zenbat liburu daude LGTBI tematiketan euskaraz. Azkeneko 10 urteetan, egin dugu 0tik 100erako alako kriston bidea, ez? Dala lizipeak dirala, eskafandra dala, katakrakek hartutako liburuak dala, eta jarraituko dugu askontzako hori izan da berrartze bat LGTBI kulturarekin konexiori, baina lehen gazteleraz, inglesez edo frantsesez hartu behar genitun referentziatasun guzti horiek, eta ez hori bakarrik, baita ikusentzunezkoak, musikala, kulturalak diranak, ez? Askok esate zuten. Nik euskeraz bakarrik entzuten un musika eta ez neuka referentzialitasunik, eta batean pasan nintzen Lady Gaga entzutera, ez? Representazio bat edukitzeko. Uste hortan, biltzala aldatzen, ez? Esaten du batek, eta hemen interpelazio zuzena dagoenez gure nimedak egokide bezala jarri dut, ez? Baina lesbianismoa gazteleratik jasonun hasieran, Granadako topaketengatik eta mediakek Donostiko emakunetxean antolatzen zituen tailerrengatik. Guri castellano asko kostatzen zitzaigun hitz egiten, eta ez genuen apenas parte hartzen. Askotan isildu izan naiz gaztelera ez hitz egitetik. Orduan, naiz eta jaso beste hizkuntza baten agente aktibo izaterako pausoa gaztelania dela medio ekarri du euskaldun askok ez leku hori bizitzea. Hartzaile bai asko jota, baino ez parte hartzaile, ez? Edo agente aktibo, ez? Behar baden kontziente euskalduntasuna zerbait itxi moduan ulertu izan dut eta gaztelera jo izan dut, baino ez modu kontzientean. LGTBI plus inguruan zerbait idatzi beharko banu, euskaraz hitzak faltako zitzaizkidan, bizkat kostatuko zitzaizkidan. Hau guztia, orantxe zen da. Bale, eta horren bukatzeko. Ezin ikutu horretan edo bi paraleloetan galdera norena da euskara eta norena izatea nahi dugu. Batez ere bigarren hori jarriko nioke indarra oantxe bertan, ez? Norena izatea nahi dugu. Eta zer pasatzen da euskara permisorik, baimenik eta barkamenik gabe hartzen dugunean, ez? Bueno, saltatuko dut, hemen ja aktiboki, proaktiboki ezinbestean batera joan behar dira, ez? Badago ja bigarren salto hori egiteko gogoa, ez? Bueno, pasako dut, jarriko dut link txiki bat, eta adibide bezala uste bukatzeko balio diguna, irikitzen duen, Albina eta... uztan didan, bale, entzuten da? Bida, mentxe, perfecto.
Orduan, ekartzen dut hau, ez ados nagolako edo nagolako ados, eta ez da bai horregon daiteke, bakarrik esateko gogoratzen un bideo, eta enun aurkitzen, eta galdetu behar izan un Twitterren ea norbait gogoratzen zuen bideo hau, ze gogoratzen dut, bideo honen kontrako komentarioak, batzuk euskara garbitasunaren izenean, zuzenean homofobikoak zirela eta punto. Beraz, arazoa etzela euskara mamarratxatu behartzen edo ondo egin behartzen edo ez, baizik eta nork esan dezaken hori, zegoela hor mugatze bat. Eta hor zegona zen, zuk, itxura horrekin, esaten dezunarekin, frivolitate horrekin, ezin dezu erabaki euskara nola edo nola bai zikindu edo ez dugun zikinduko. Eta hor badago, epatzen nuen, norena den euskara debate hori. Nork erabaki dezake zer izango den euskara kolokiala, ustaile, aldakorra. Hau ez badegu ulertzen uztartze da bezala eta LGTB kulturak bere kodigo propioekin euskara erabiliko duela modu batera edo bestera, nik uste hor mugatzen gerala, beste gauza bada, zuzentasunarekin eta bar, egon daitezken debateak ene sartzuko, igual gero. Orduan, proposamena bukatzeko, ispilu nazien bila deitu diot eta da, ispilu jokoak ezinbestekoa zaizkigu. Ulertzea, nik ez dut sinisten eta hasieran horregatik izatet asteriskotekako txondiekin jartzen dutela euskara araua dela arnasunetan ere, ez dut hori sinisten. Uste zapaldua den hizkuntza bat dela, gutxitua ez gutxiarazitua dela, eta LGTB kultura ere ala dela batzu iruditzen bazai ere momentu batean eduki dezakela hegemonia puntu bat. Beraz, ispilu lanak funtzionatu aldigu ulertzeko elkarren arteko zapalkuntzak eta nahasketa horretan ulertu dezakegu estrategia konkreturen bat LGTB kultura eta euskararen artean. Hau ez dezun batek, ez? Takit LGTB mugimenduari euskeri faltazakon, edo euskeriari LGTB ikuspuigien. Nik esango nuke biei, bitatik, ez? Eta hau da azkar batean aurrekoan erabili nuen zera bat, Daniel Amarelo linguista eta aktivista galegoaren inspiratuta pixka bat ekarri nuen honera, eta ulertu da egun balio digutela elkar zapalkuntzak ulertzeko ditugun moduak zubi bezala, eta honekin bukatuko ez, baina badu fobia bat, LGTB fobia existitzen da, eta euskara fobia existitzen da, eta hortik egin dezakegu zubi bat. Armairutik ateratzea, prozesu berbera da ez, badago heterosexualidade presuntzio bat denongan, eta badago erdaldun presuntzio bat denongan, ez? Denok erdalduna gara euskaraduna garela esaten dugun arte ez, lehenengo hitza gaztelaniaz botatzen digutenean, edo gure heterosexualitatea aurre pentsatzen dutenean. Pasina, hau da termino bat oso transmunduan erabiltzen dena da, etzaizu zure transitoa etzaizula nabaritzen egin dezunik, hau da, esaten bade ni transa naiz, etzaizu nabaritzen, eta euskaraz ere erabiliko genuke euskaldun berringan, etzaizu nabaritzen hori ez, zer ondo egiten duzun ez, gazteiztarra izateko, dena delakoa, ez? Dakizkigun zera horiek, ez? Ondo egiten duzu, dakizer izateko. Bukatu nahi zuten bezala esaldi, erabili zuen zeatan, ez? Egia eta askatu nahi esentzialtasunan, hor ere bai badago debat handi bat, ez? LGTBI komunitatean egitazkoa betidanikoa, ez? Betidaniko boiera izatea, edo ez dakit bizitzako prozesuen desberdinen ondorioz iristea LGTBI komunitateko parte izatera iztun berrietan igual, ez? Betidanikoa edo euskaldun berria izatea eta noiz arte berri eta noiz arte komunitateko edo noiz hasten geraia izaten euskaldun betiko eta LGTBI komunitateko. Bazterra bestea, ez? LGTBI komunitatekoak sistema oso baten salbuespen gera, ez? Eta guk euskaraz ere badakigu diglosia funtzionatzen duela ze horretan eta salbuespen bezala ulertuak garela, ez? Eta azkena, oinarrian dagoena, ez? Disidentzia sexuala eta hizkuntza gutxituak hor zubiak egon daitezke eta igual ulertu dezakegu bi borrokek eukitzazketen aman komunadian puntu guzti horiek kaso ateratzen zaigu retxazo guzti hori ez dakit LGTBI fobia edo LGTBI komunitateko norbaitek gure hizkuntza mamarratxeatzen duenean ateratzen zaigun guzti hori igual alarma piztu eta gogoratu dezakegun zerbait da ez. Orduan, bizigarritasuna, hemen esaten du, gozea dago, LGTBI kolektiboa eta euskalduna goze hori dauka, hola bizitzekoa, nik sinisten dut, ez bakarrik arnasuneetan, ez bakarrik leku konkretu batzuetan,
ez dugu gure identitatea erdi banatu nahi bizitu izateko guretzako ezinbestekoa diran bi parte horiek, eta horiek bi komunitatean ardura izango dira, LGTB komunitateak euskaldundu behar du, eta jarraitu behar du referentziak eta erabiltzen euskara, baina euskal komunitateak ere kontuan eduki behar du, ireki behar duela LGTB komunitateak berau erabili, zikindu, narrastu edo ez dakit, perfectamente erabiltzera. Beraz, euskara guztion izango da, hala.